Berak esaten du, ez dagoela seguru diskaren gatik irabazi zuen, edo berak artista bezala representatzen duena gatik. Mm-hmm. Gaztea, beltza, jazz musikaria, emakumea, mm-hmm. oso polita, berak esaten du. Hori berak esaten du? Bai, ez dagoela ziur, berak, osea, bere itxuraren gatik irabazi zuen, edo bere lanaren gatik irabazi zuen. Síndrome del impostor. Ja, gaixua, gaixua. Baina, bai. Baina, egia da, sari banaketetan askotan saritzen dela kontzeptu bai. Guztia. Bai, ez da inbestea lana. Zer irudikatzen dezun, bai, bai. Zeren erakuslezaren. Bai. Ba, bueno, ba, kuriosamente, lehenengo jazz musikaria izan dal sari hau irabazten, historian. Naiz eta berak, bere buruaren inguruan esaten du, bera ez dela jazz musikaria. Hau, garrantzitsua da. Askoek pentsatuko dute, ba hori, Esperanza Espaldin, kontrabaxua, basista, jazzeko kontzertuak ez dakiz zer, baina berak ez du bere burua ikusten jazz musikari bezala. Esaten du, jazz proiektu askotan parte hartu duela, jazza ikasi duela, baina ez dela jazz musikaria.